Nik haurtzaroa politxa oroitzen dute amama nire aita eta tia bizi ziren bertan eta familia giruen gero ja nire lehengusue txikinena beba itorri zan, gaixo zan, eta nibiltzen ginen egundana bizikletakin, baloiekin, itxitxe eta mamakin hortuen, txakurrak baseu zen, bedarrak batu bizinien solora joaten ginen, eta erreka beba izauen, bertara kangrejotan, eta obri etorri arte edo mantendu da, baserri giro bat. Lenguzuekin eta joaten ginen zapaburu ekartzen, errekara, kangreju epe bai baseu zen, eta ure azkenien bagardena zan, eta gero potzu bai izauen, ni asko enitzen baina politxa oroitzen dut. Baserriko lurretan eman nituen lehen pausuak, negarrak, jolas orduak. Baserria izan zen nire arbasoen bizilekua, baina denborak ez zigun bakerik eman. Minutuak segundu bihurtu ziren, eta konturatzerako maite genuen dena kendu ziguten. Nik 17-18 urte ukiko nituen. Orduan, ni beste ikasketak edo lagunek, parrandak eta adin hortako kontuetan enbile, baina nik etxin ikusten hauen, tentzino puntu bat. Eta HTA edo obra bat zatorrela, hasiera baten gure etxeti pasatuko zala, eta izan zan apurtxo bat tentzino momentu bat, aita egun guztia plano hartien, ikusten, abernundi pasauko zan, zerei eragingo zotzon, baserri zen, eta haitxek eta legazioekin zauien. Baina, azkenien horrek zu eurentzako ezara, hori azkenien munstro baten kontra zabitze, eta familia batek edo azkenien ezin dau horren kontra ez errein. Informazio oso gutxi, batez, bakarrik danak entzun deteko gozekin. Da lortuko isoan plano txikitxo bat, eta ibilikitzuan handi pasako zalakoen. Eta gau derrepente esan joen handik ez ez, ia pasako zala ona emetik aldera. Baina oso informazio gutxi. Espropiazioen garaixa, tentsua izan zen, ze azkenean ez jakintasune, baserretxaren aldetik, ez jakintasune gure aldetik, administrazioan prepotentzia totala, eta horre espropiazio batzu burutu ziren, eta horren ondorioz, obren garaixera heldu zen, ez? Ni alkatu nintzen garaixan, suertez, errixe bat ginen. Iertzen zen, herriko jentie proiektuan kontra zauela, herriko jentiek ulertzen zauela udaletxiek itxen zabilen lana, eta horren aurrien, herri galdeketa izanean aportazioa oso handixia izan zen, jente asko parte hartu zauelako, jente asko antolakuntzan egin zauelako lana, eta gero, ni epaitzera helduzian momentuen apoio handixia egon zen. Ekipo dana, udaletxe dana bat gingo zen, eta gero errixe gurekin zauen. Hasiera soa betorri zitxoa, eskabadora bat eta bi obrero, etxostera, hasi gara ja. Eta, zuten denpora guztien, zuik esan nahi dozuena, guke kasuen gutzu hau, eta oso suabe. Baina, bi eskabadora, 3 eskabadora, kamioiek, hasi zitxoan, jota egurre. Eta hasieran, suabe. Baina gero ja, jasangarri, ezin zoan hau, izan insoportable, esaten dara. Hautze, lekotza, kambioiek kriston abiadurakin, errespeto falta dela, ostra parila.
Udan hautza, osea, sekulako hautza, ezin zan etxeko bentanek zabaldu, osea, zan pasada bat, ateratzen, bueno, etxetik begiratzen zozun, eta hori ikuste zozun laino bat, hautza, esan besterik ikusten. Ba, hori, gero neguen, ba, hori, kriston lokatzari, osea, eske impresionante. Dinamita botaten hau benean, abisetak euskuen, eta hemetik urten inbiezetek isoan, juten gitzoan, hemetik kilometro batea ero, ordu bete, ordu berdi, ero, bueno, dinamita botaten bitxartien. Eta gero gauez, prixe asko jaukien, eta hasi zitsuan gauez, Luberteko malda hortan hasi zitsuan gauez lanian. Gau dana, pon, eskabadorak, kiston foku gineta, kejau gitzoan, eta, bueno, azkenien lortu gizoan, gauez ez lan hain txie, baina bestelan gauetan be, gau dana, egun da gau. Lur batzuk ezin ziren, ez dakit eskadorakin edo beste makinarisa batzukin zulotu, orduen abixo emuten zozkuen, bixerre goizeko beratziretan, dinamita bat egongo da hemen. Osea, dinamita jarriko gau, eta bai, kriston zaratak entzute ziren, eta suposatzen dut horrek ekarriko dagoen, ez dakit arriskua edo igual etxie be bai, segun zen batera botatzen txauien edo, etxie brintzatzeko edo, bai, izan zen, bai, nahiko kaotikoa izan zen, bai, bizitzekoan. Baina, hemen Aramaion adibidez, Bolinburuko aranean zehar sartzen denean, hasierako eremuetan, hasieran magaletik dijoa edo magalak zabaldu dituzte, eta justo magal hauetako arrokak bereziki biguna dira, ez dira oso kompetenteak, erresalteatzen dira eta bar. Orduan, didira izaten adibidez, malda prozesu asko, eta ezin dituzte zaiak nolabait ekiditeko edo mantentzeko. Eta orduan, malda dinamika hori ere bai, ja alteratua dago. Horrek sortu du, gero eta nolabait eremu gehiago jan beharra izatea alurraldeari, nolabait eremu hori geratzen da gainera ezin erabili, da infrastrukturarako, eta horrek nolabait kaltetu du besteak beste baita bertako bizilagunak, ez. Errekak, urak, oso instituzio hori bitxitzuko hori, betik urak erreka guztiek zainketan eta gu daiketa goizoan. Ze erreka oso politxa zoan, jasan kangrejuek, eskailo, bizitza asko joan. Desagertu zoan dana. Ze lurrek, obretako lur danak, arbel danak jute zoan errekara. Eta jauan, igual 20 zentimetroko kapa bat errekan, azpixen. Zer gertatu da hemen Bolinburuko baiara honetan, nolabait ibai natural hori nolabait zeharkatzen duetua izango da HT-agatik, eta orduan guztiz artifizializatu dute. Nire itxitzentzat bera gaixo zan baserrize hori zen zan, bertan izagoen bere familixe, eta nik uste dut horre aitzitxek ja makalalditxo bat eukizagoen. Igual osasunez amama hobeto zagoen garai hortan, baina nik oroitzen dut golpea hondixa izen zala eurentzat obra hau, bai. Urtete zan nahi asko pasiuen eta hori ez, etxostera, eta azkenien ez, bera animalixak ikusi, eta txakurrekin bueltatxok emuten, eta obra gara izen ezin zala ez, ibili pasiuen bera gure zaun lekutik, gero hortuen bebai, azkenien hautzekin eta ezin zozun erosi momentutan hortura urten, izen zan azkenien, ez dakit, ez, geratuko bazan horuen bizitza, ez dakit.
oingo zentzuten da zurrumurru batzuk badauz, bueno, jarraipena eukiko dauela, baina ondien ez gau SB jakin, ez dakit igual egun batetik bestera azten diezia berriro obretan, eta izango zen, berriro buelta, ez? Osea, atzera eta gogorra izango litzake berriro bizitzea. Guretzak ustekoa, txarren izango zoan obra zibilen epoka izan zoan. Oin izango, postier, railek eta elektrizia azuntue eta hori. Baina, bueno, barriro azten botxu tunelakin, barriro gazak gauza berdinakin. Kristona pasaitxo obran, oso egoera latza eta gogorra izen zen, eta txarrena da, ondion ez dakigula, zer etorriko dan atzetik. Ze egoeratan ditzuko gaien gero ondion. Hemendik aurrera zer etorriko dan ez dakigu, eta ez jakintasun horretan bizitze hori bebai, ez? Gogorra da, azkenien ez dakit egunen baten ingo dan, ez da ingo, baina tren hori be martxan jartzen bada egongo dan zarata, izango da, jasan ezin izango da, bertan bizitzeko bebai, ez dugu imaginatzen bez, ez? Eta ez dakigu, ez jakintasun horretan bizitzie oso gogorra da. Biadukto hori ikustie eta handauen obra guztiak ikustie, egiz esan min asko itzen dau. Goibeltzen hau, ez dakit, ikustie gainera ez daukola atzera bueltarik horrek, hori betirako hor geratuko dala, ez? Nire arbasoen bizitoki izendan hori ez dala izango betiko edo lehen zan bolinburu, ez? Azkenien, hori hor dau eta inok ez daukenduko. Eta, bueno, okerrena ondien etortzeko gongo da.